bihotza Eguzki lorea zuri begira dira Maitasunaren gotorleku zara guretzat Hemen gara hanbotoko dama Zen gorriaren babesean zureko da Betirako aralarko dama Tasunaren gotorleku zara guretzat Hemen gara hanbotoko dama Zen gorriaren babesea zureko da Betirako arabako Peio, badaki zinema maite duzula. Kontatzea merezi duten istorio horiek erakartzen zaituzte, eta badakizu lurra hauetaz josita dagoela. Joaldunak ezagutzen dituzu, zure joaldun maiteak. Badakizu Nafarroako legun guztia eta gero izpitxarrak uxatzera datozela, baina agian ez duzu kontu hau entzun. Noizbait gurtzen duzun izaki horrek idatuta joaldunak iturendik, zubietatik eta urtistik abiatu, zure sakana maitea eta Iruña zaharraren artetik pasa eta Sartaguldaraino heldu ziren oinez. Berezia da hegoaldeko herri honen ondarea. Joan ziren historiaz gain beste istorio bat kontatzen duelako. Bertan geratu ziren horiena. Ongi etorri Euskal Zinemaren gala handira. Zuekin guztiokin, Sara Kozar eta Joseba Paolaza aktorea. Ongi etorriak Euskal Zinemaren gala handira. Bienvenidas y bienvenidos a la gran gala del cine vasco. Salam aleikum. Euskal Herrian musikaren bidez historia kontatzen dizkiguten narratzaile asko ditugu. Hoietako bat Peio Reparazta. Peiok tradizioa eta kultura hartu du oinarrian. Zinemak norgaren kontatzeko ahalmena du, bai, gure historia, gure izaera, gure errealitatea. Tamalez ezin dugu ahaztu gaur egun bizi dugun errealitate gordin eta krudela, beraz, ez dugu ahaztu nahi eta ez dugu ahaztuko inoiz Palestinar herria sufritzen ari den sarraskia. Guk hemendik ere, ezer baino lehen eta hasi baino lehen, irmotasun handiarekin eta bihotzez salatu nahi dugu Palestina pairatzen ari den genozidio basatia. Okupazioari metro erdi bat ere ez. Este año, esta gala es especialmente importante porque la presencia del cine vasco y en euskera ha batido un récord histórico.
Hazen nolako zenbakiak 38 euskal ekoizpen izango ditugu zinemaldian. Euskerazko 3 ekoizpen ETB-ren partaidetzarekin sail ofizialean izango ditugu. Eta gainera, lehen aldiz euskal serie bat izango dugu sail ofizialean. Bai jauna, Koldo Almandoz zuzendari eta sortzaileak historia egin du Zerua Oak lanarekin. Zorionak! Zorionak! Hasi, Joseba! Ozen! Ni txikitan markatu ninduen euskal peli bat, izan zen Petrolearen Akelarre, 84koa, justo ni jaio nintzen urtekoa, hain zuzen. Eta, goratzut, pelia txikitan ikastetxean jarri zigutela. Garai historiko hori ezagutu genuen, bertan gertatu zena. Eta gainera, nik uste garai historiko bat erakutsiz, maisulan bat bezala, eta gainera, adibidez Patxi Bizkert bezalako aktoreitzar batzuekin, ez? Euskal Zinematik gogora ekarri nahi dudan sekuentzia da Esti Urresolaren 20.000 erle espezie pelikulako Patriziak eta Sofiak egiten duten komuneko sekuentzia zoragarri hori, zinez bikaina delako, eta batez ere, harrotasun handia ematen duelako horrelako sekuentzia bat eukitzea gure zinean. Para mí fue muy importante el cortometraje de Isibene Ezurbeltzak y concretamente las manchas que han surgido accidentalmente mientras que estaba dibujando, las huellas de tinta, las huellas de los dedos, esa suciedad que no se ha quitado y que ha mantenido un ritmo interno y que al mismo tiempo nos hace pensar, reflexionar sobre cada uno de los dibujos, sobre la materialidad de los mismos. Zinemak bizitzak aldatzeko ahalmena dauka, eta niri konkretuki bizitza aldatu didate Euskal Herrian euskaraz egindako filmek. Titulo pilo bat esan ditzaket, zuzendari pilo baten izenak, baina uste dut guztiz beharrezkoa dela Euskal Herrian euskaraz filmak egitea, esperantza ematen didatelako, hontan lanean jarraitzeko gogoa ematen didatelako, eta gure diferentziala delako. Beraz, aurrera Euskal Herrian euskaraz egindako zine guztia. Zuekin guztiokin, Lara Izagirre zuzendaria eta gidoilaria, Zornotzarra. Hementxe, zinemaldian estreinatu zuen bere opera prima duela 10 urte. Portugaletetik, Iban Miñambres animazio zinemako ekoizlea. Europako animazio zinemako lehen pelikula estreinatu zuen hemengo zinemaldiko sekzio ofizialean. Eta Iruñetik, Marian Fernández Pascal. Canesera euskara eraman zuen lehen ekoizlea. Bere produkzio guztiak pasa dira zinemalditik. Arantzazu Calleja, Bilbotarra. Musikaria, konpositorea eta artista. Zinemaldian estreinatu zen pelikula batekin irabazi zuen Goya saria. Epa Errasti, aktorea eta gidoilaria, Aretxabaletatik zinemaldia. Izan ere, aurten bere azken filmak sekzio ofizialean parte hartuko du. Euskal Zinemako langileok ere gure besarkada bidali nahi diegu Palestinako herritarrei. Azken 10 urteotan, Euskal Zinema munduko jaialdi garrantzitsuenetan egon da. Hala nola Canesen, Berlinen, Mar de Platan eta noski Donostian. Eta urte hauetan 50 Goya sari baino gehiago jaso dituzte gure profesionalek eta gure pelikulek. Ficción, animación, documental, ensayo, experimental, largometrajes, mediometrajes e incluso series. Y, cómo no, cortometrajes. En definitiva, cine y más cine que da buena cuenta de la diversidad, pluralidad e idiosincrasia de nuestras producciones. Crece el número de rodajes y se pone en relieve el gran nivel de nuestros equipos técnicos, artísticos y de todo el talento local. Además, es una gran oportunidad para crear en nuestra lengua, el euskera, y que las producciones en euskera se difundan internacionalmente. Muchas profesionales del medio no tenemos que irnos de casa para hacer el trabajo que nos apasiona. Nos lo hemos ganado a base de oficio, esfuerzo y lucha. Compositoras, sonidistas, directoras de fotografía, montadoras. La balanza de la desigualdad se equilibra con nuevos referentes feministas que serán un modelo para las más jóvenes. Gure filmek hausnarketa bultzatzen dute gure gizartean, gure kultura eta gure identitate aniztasuna mundu osora zabalduz,
adin, jatorri, erlijio, sexu orientazio eta generoa kontuan hartu gabe. Zinemak askeago egiten gaitu. Zinemak etorkizun hobea bermatzen digu. Zinemak bizirik mantentzen du gure kultura eta gure hizkuntza. Ezerk edo inork ez diezagula inoiz gure zinema kendu. Azken batean, deno garelako euskal zinema. Gora euskal zinema! Esta noche vamos a entregar esta escultura, obra de Íñigo Ariztegui, un artista donostiarra de prestigio internacional. Artelan honek oihu bat islatzen du, gure kulturaren alde, konexioen alde, bakearen alde eta maitasunaren alde egin behar dugun garrasia. Txalo bero bat Íñigorentzat, ze gaur gauean hemen gainera ez dakit nu, baina gurekin dago. Sortzaileen, ekoizleen, gidoilarien, zuzendarien, aktoren, zein lantalde tekniko eta artistikoen barru-barrutik ateratzen den oihua da, gure hautsa ez dela isilarazten, esateko modu bat. Gaur, fuerte eta irmoki oihukatu nahi dugu gure zinemaz harro gaudela. Eta orain, Joseba, utzi dezagun profesionalak izan daitezen protagonistak. Hasiko algea. Az gaitezen, vamos a empezar premiando a los que siembran las semillas de las películas. Nuestros guionistas. Tenemos con nosotros a dos maestros de la disciplina, Diego San José y Mikel Pagadi. Ahora. Gabón, buenas noches. Gabón, eskerrik asko eta ongi etorriak danak antzoki politonetara. Estamos muy contentos de celebrar este gran momento del cine vasco. El año pasado, sin ir más lejos, se rodaron 17 películas, de las cuales Nagore Aramburu protagoniza 93. Beste urte batzutan, Donostiako zinemaldiak Nagore Arambururi buruzko retrospektiba edo ziklo bat antolatzen badu, publikoak ez du bonorik hartuko dutena da eszedentzia lanean. José Luis Rebordinos, director del festival, este año no ha alojado a Nagore Aramburu en un hotel, le ha puesto una tienda de campaña detrás del fotocall del Cursal. Eta Donostitik bazabiltzate eta bi etxefero entzuten badituzue, ez da noski realaren gola, baizik eta Nagore Arambururen representatea ospatzen. ¡Pon! ¡10%! ¡Vamos! Para entregar el premio a Mejor Guión, no está aquí Nagore Aramburu, le ha surgido en el último momento de 57 compromisos profesionales y no ha podido venir, pero tenemos en su lugar a Aitor Eneriz, presidente de la Asociación de Guionistas Gidoi. Eta Joanes Urquijo, miembro de la Junta Directiva de la SGAE. Salón. Ohore handia du SGAEk sari honen 11. emanaldian parte hartzea, eta urte askotarako. Gabon, Gidoi eta SGAE sariduna da, Borja Cobeaga, Losaitas filmagatik. ¿Tenéis que acompañarlas vosotros? Nosotros no podemos. Claro que podéis, estáis todos en el paro. Aita, que llegamos tarde. ¿A mí qué me cuentas? Ah, no. Te sale la... ¿Y a cuánto está Berlín de aquí? A 2000 kilómetros, que lo he mirado. Me aburro. Anda, vete con tu hermano y sus amigos. Los padres se vayan a divorciar es un palo, la verdad. Esto es peligroso, Nina. Aquí hemos venido a un campeonato de gimnasio. Ahora sí recoge el premio Borja Cobeaga. Gabón, eskerrik asko, querría compartir este premio con Valentina Viso, la co-guionista, que es venezolana y no tiene la suerte de ser vasca. Ella lo habló con su padre
De hecho, le preguntó si era posible, porque a ella le gustaría ser vasca, no por el premio, sino en general, y le habló de unos orígenes no sé, se apellida Elizondo en algún momento. Ella. Muchas gracias a Esgai y a Guidoy. Yo creo que las acciones de guionistas son muy importantes para todos nosotros. Quería compartir el premio y el apoyo de actores como Mikel Arlanaz y Mikel Losada e Iñaki Arlanaz, perdón, que están ahí. Bueno, es que son pinipón, a los que los conozcáis son pinipón, con lo cual es bastante fácil. Y también compartirlo con Naikari Piña, mi socia y productora de la película. Y nada, y quería dedicar este premio quería dedicárselo a mi mujer y a mi hijo. Haciendo esta película de padres ausentes, yo fui padre ausente porque me perdí un montón de cosas de mi hijo, el festival de final del cole y cosas así. Y la verdad es que yo le dije, si quieres, yo me puedo dedicar más a ser guionista y menos director, porque así pasaría más tiempo en casa y estaríamos más juntos y no sería ese padre ausente. Y me dijo él, y además le dije, se me da mejor escribir que dirigir, o sea que al final ganamos todos. Y él me dijo, tranquilo, no pasa nada, yo también juego mal a fútbol y sigo jugando. O sea que seguiré dirigiendo. Muchas gracias. Gracias. Zuekin guztiokin, Jon Elaskiur eta Kepa Errasti. Gabon, EAB bultzada saria emango dugu. Sari honek aintzat hartzen du epaimaikideen ustez duena baino aitortza handiagoa merezi duen aktore baten lana. Duen adina duela. Sí, porque en esta industria no hay edadismo. Sobre todo si eres hombre. También es verdad. Arrasan du. Bueno, da aldarrikapenekin hasi garenez, gogoratu dezagun hainbeste brilli-brilli, talentejuela eta glamour dauden egun hauetan, oraindik ere, gure sektorearen 87%, entzun ondo, 87% ezin dela bere ogibidetik bizi. Pero bueno, para eso tenemos la Asociación de Actores de nuestro país, EAB. Guretzat ohorea da, gure lankide bati sari hau ematea. A ver, ze formalismo dia. Ja, tia, hostia. Zerra lagun mila da? Miren, kolibri! Claro! Bueno, ya está, vale, guretzat ohorea da, sari hau gure lankide eta lagun bati ematea. Eta hortarako EABko burua izango dugu, Alasne Ochoa. Alicia. Alicia Ochoa, txalo ero bat betaren. Eskerrik asko, stop genozidioa kazatera Palestinatik. Eta EAB bultzada sariduna da, Miren Gaztañaga. Ama bizitza polilla da, gazu. Ezin juro ma. Abajo, mano, arriba, abajo. Rápido, manos, cintura, derecha. A veces uno se acostumbra a las cosas y un día desaparecen. O las vemos de nuevo y ya no sabes cómo eran de verdad. ¿No crees? Menos mal que existe la fotografía. Miren Gaztañaga, mesedez. Ai, ama, eskerrik asko. Ze polita, eskerrik asko, jo. Bueno, a ber, idatzita ekarri etxuleta, Eskerrik asko bihotzez, EABko lagunei, sari hau emategatikan, benetan berezia dalako. Eta, bueno, unkituta nago oso urduri eta oso eskertuta besteak beste, azken denboraldi honetan bizi izan ditudan esperientziengatik, asko gozatzen eta ikasten nabil, batez ere nire kideengandik, miresten eta maite dituran aktore, zuzendari, lantalde tekniko, produkzio talde eta abarrengatik. Eta, bueno, duela 2 egun, ikusten egongo da, ospitalean Osabakin neon, eta antxe hasi izan Osaba danagatik eskerrak ematen izan zuen bizitzagatik, ez? Eta nire segituan sumatu izan horrea eta bilek eskerrak eta eskerrak. Eta, bueno, balioan jartzen hurbil dakagun hoi, ez?
Orduan balioa emango diot gauzei, garrantzitsu iruditzen zaidalako ze oso azkar bizia eta aztu zaigu. Orduan balio emango diot gaur zuekin une hau bizitzeari, gero bikotari emango dioan besarka daundiari, bere argilunak dituen, baina inbeste maite dugun gure ofizio honi, tarteka ematen digun askatasunari eta ematen digun plazer handi horri, eta sorkuntzaren gerrilla honetan, bidean aurkitzen ditugun lagun, lankiden arteko lankidetza, eta elkar zaintzari ze hori ematen denean ez dago parekorik. Así que Osaba, sari hau zurekin partekatzen dut, eta nola ez, eta bizitzari balioa ematearen arira, salatzen dut sutsuki Israel, Palestinan, Gazan, egiten adiren genozidio eta sarraskia. Eskerrik asko lagunak. Hilabete honetan, 89 urte bete dira Sartagudako sarraskia gertatu zela. Tropa frankistek ia 100 gizon hil zituzten herri hartan. Sartaguda garai hartan ia 1000 biztanle zituzten. Atera kontuak. Pellok, pelikula bat izan litekeen musika saioa eskaini die. De hecho, hoy, aquí, ahora en directo, están grabando un cortometraje que podréis ver dentro de 2 horas, cuando se acabe la gala, en la plataforma streaming de ITV, en primera y en exclusiva. El cine y la música ayudan a que cosas como esta no se olviden. Zue guztiokin, Sartagudako alargunak, zetak. Eta bertan geratu ziren horien istorioak hamarkada behar izan dituzte entzunak izaten hasteko. Baina Sartagudan, nire herrian, norbaitek idatzitako libreta bat geratu zen ahanzturak argudiorik ez izateko. Sartagudan, nire herrian, ateak eta leihoak irekitzen ikasi genuen ikusiak izateko. Poltsikoetan gorde genuen lurra esan zigutenean hau etzela sekula gurea izango. Kalean negar egitea ere debekatu ziguten, baina egin genuen. Negar asko egin genuen. Oraindik kosta egiten zait. Horregatik nabil horren motel, oroitzeko hastia eman diezadan. Joaldunak negua uxatzen omen dute, baina aspaldian ez dira gurera etorri. Batzuetan sentitzen dut negoa hegoaldean gelditu zela, eta bertan gelditu ginelagu, eta bertan gelditu zirela gure kandelak. Peio, eszena utziko dizut hegoaldera begiratzeko. Negoari aurpegira zuzen begiratzeko. Gure istorioek edo haien arrazoi behintzat han jarraitzen baitute zai. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala herriaren erdian, zutitu nahi baititzut hilarritxo bat. Zaude orain oskorriren kantutan, itxaskorrietan ekiondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidan ari zer esan. Ibar beltzen egu gordin hau epeldu zidan ari nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Hara
Arakiletik dator erio, behar baino lehenago. Enaraba kokatu da berriz gure lehioa, ta nik zuzaitut bersotan. Gure derra bera bezala gauerdi pareotan, atxeden hartu duzu batean. Nire kantuen harmonia zen bide lagunari zer esan. Isiltasunaren hizkuntzan ulertzen ziran horri nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Arakiletik dator erio, behar baino lehenago. Kanta horitik harago, zerbait balego. Fesarkatuko gara berriro, batzen gatuenean erio. Arakiletik dator erio. Pelikula batzekin nago post-posik eta niretzat maite da. Pelikula hori da 80 egunean. Zelako lan polita egiben Moriarteko mutilea pelikula horrekin. Nik pentsan eman nogazin nintzanean pelikula egiten, ze pelikula iluna erretelekein amendik, pelikula txuri polit bat. Ez dozu ikusi oraindik 80 egunean, ikusi, merezitu. Si tuviera que elegir una película, creo que Secretos del Corazón, de Montse Armendariz, es la película vasca que más, no solo que más me ha gustado, sino que más me ha influenciado. Creo que en parte hago cine por esa película, porque recuerdo perfectamente cuando la vi en el cine por primera vez y me quedé fascinado con esa manera de narrar, esos silencios, ese acercamiento a la mirada de un niño que solo Moncho sabe retratar. Aztarna bat utzi didan euskal pelikula batetan pentsatzen jarrita, burura etorri zaiten lehenengo izena euskal emakumeak izan da. 81 batean Mirentxu Loiartek egin zuen pelikula, alde batetik erakusten duenagatik, oso berezia delako garai horretako euskal emakume arruntak ikustea eta entzutea bere jardueretan, eta bestetik oso interesgarria iruditzen zaidan tratamendu formalagatik, eta, bere heriotzaren ondoren egun hauetan modu berezi batean gogoratu dut. Mirentxu Loiarte, guretzako emakume sortzaile eta zenegile askorentzako erreferente bat bihurtu da. Ez bakarrik bere lanek izan zuten garrantziarengatik, baizik eta beste gauza batzuen artean, gure memoria historikoa gordetzeko, gordailu bihurtzeko egin zuen ariketarengatik, ezta, beti esperimentazioaren bitartez eta ausardiaz, askatasunez. Eskerrik asko neskak, gala honetara joan berri zaigu Mirentxu Loiarteren pieza bat ekartzeagatik. Ez da kasualitatea azken urte hortan
Euskal zineak izan duen arrakasta, ¿está, Sara? Está, Joseba. En 2017, Andía se convirtió la película en euskera más taquillera de la historia. 5 años después, Irati batió ese récord. Y no te olvides, Joseba, de que 20.000 especies de abejas compitió en la sección oficial de la Berlinale y de allí volvimos con un oso para Sofía y el éxito de la crítica internacional. Urrengo saria irabazi duen filmak ere marka guztiak hautsi ditu. Estatuko zinemaren historian emakume batek zuzendutako pelikularik arrakastatsuena izan baita. Lehiatilan arrakastarik handiena izan duen pelikularen ezae saria jasotzeko Koldo Zoazua produktorea dugu hemen. Horrela, Koldo. Gabon, ez dago zinemaretoetan sartzearekin eta zinemak inguratzen zaituen esperientziarekin alderatzeko moduko ezer. Okupatutako bezkaulki bakoitzak bizirik mantentzen du zinemen historioen magia. Lehiatiletan filmik arrakastatsuenaren ezae saria Euskadiko zinemaretoetan elkarteak emango du. Alfonso Benegas presidenteak ordezkatuta. Buenas noches, Gabón. La película más taquillera del último año en Euskadi en sus cines ha sido Infiltrada. ¿Conoces la diferencia entre un agente infiltrado y uno encubierto? Tú serás infiltrada. Lo cual significa que si metes la pata puedes acabar con tus huesos en la cárcel o peor. Y el riesgo de acabar con un tiro en la nuca siempre va a estar ahí. Euskal Herria eskatuta. Hola. Y no tendrás un funeral de Estado. Nadie sabrá de tu sacrificio porque para el mundo tú no existes. Recoge el premio Arantxa Echevarría. Hola. Arantxa Echevarría. Arantxa Echevarría, de barba. Siempre he querido ser vasco y afortunadamente. Le da un poco de... Queremos agradecer a toda la gente que nos ha ayudado con la película, primero al equipo técnico y artístico, liderado por esta gran directora, EITV, Movistar, Antena 3, el IKA, etcétera, etcétera, todos los que pusieron pasta para hacer la película. Compartirlo con los exhibidores, que sin ellos no habría cine. Sin ellos hay películas, pero no hay cine. O sea que compartido con los exhibidores, muy importante. Y las películas las hacemos los productores y como productores que somos queremos dedicar este premio a un compañero productor muy importante para nosotros, una guía para todos nosotros que nos dejó hace muy poco, José Antonio Félez. Gracias. Y se lo quiero dedicar también a los productores yo, porque claro, él habla como productor, pero se lo quiero dedicar a Marilu, a Mercedes, a Álvaro y a Pablo. Y perdóname, que es que mi tía Marifel y mi prima Usúa me están viendo. Y si no le digo, hola, os quiero. A ver si voy a Bilbo. Zinema ez dute filmaketa batean parte hartzen duten pertsonak bakarrik egiten, hori soberan dakigu, ezta? ¿Qué sería del cine sin el apoyo de las instituciones, las televisiones? Muchos de los que estáis aquí os pasáis la vida en una eterna burocracia entre convocatoria, resoluciones, subvenciones, contratos. Glamurretik gutxi duen bideo horretan, bide isil baina zorrotz eta gogorrean pertsona asko daude, eta haiek gabe ezingo litzateke zinema egin. Bada gaur gauean hemen, zinemari bere bizitza dedikatu dion pertsona bat erretiratu arte. Eta bere izena gogoratzea merezi duen pertsona bat. Lankide askok agurtu nahi dute. Siempre ha estado al otro lado del teléfono, siempre dispuesta a escuchar y hemos aprendido mucho con ella. Protagonismoa bilatu gabe eta diskrezio osoz, talentu berriei aukera berriak eskaini diezu nazioarterako presentzia posible eginez. Gracias a Inchane, o sea, aunque ella a lo mejor no se ve
es modesta, no se ve así, el cine vasco pasó de ser meramente su existencia a un tema que ya trascendía. Urte askotako harremana izan da gurea, Aintzane. Ez dakit, nik beti zure printzipioak jarraituz, baina elkarrizketaren bidea landuz, gogoratzen zaitut, beti hartutako konpromezuak errespetatuz, zintzo eta zorrotz, gauzak oso argi utziz, baina beti laguntzeko prest. Beti ekarri du ikuspegi feminista sendoa. Emakumea zinemaren erdigunean jarriz eta bere ahotsa indartuz. Musu bat, Aintzane! Lehenik eta behin Moriarty guztien izenean zorionak eta eskerrik asko, Aintzane. Momentu guztietan, honetan eta txarretan gurekin egon zerelako, honetaz gogoratzen gara beti, baina txarrak ere horre egon dira eta horre egon zera zu gurekin eta hori oso eskertzeko da. Bai, beti ikusi zaitugu aspaldiko lagun bat bezala, ja hasi ginean dokumentaletan hor zeunden eta gero fikziora pasa ginean hor jarraitutzen egoten, beti oso gertuko somatu zaitugu eta oso lagun esango nuke. Así que ondo juntadilla etapa berria. Aintzane Pérez de Palomar, azken 20 urteetan gure zineman ezinbestekoa izan den pertsona. Aintzane, recibes ese ramo que te viene por ahí de parte de tus compañeros que te entregan en representación de Epe Ibaia y Apica, Maite Ruiz de Austri e Iker Ganuza. Zorionak. Aintzane, lo que viene a continuación te lo queremos dedicar de corazón. Euskadin aktoren arrobia handi bat dugu. Gure herriko hezkuntza publikoan ezten den arrobia. Dantzertiri buruz ari gara. Euskadiko arte dramatiko eta dantzako goi mailako eskola. Gaur hemen aldarrikatzen dugun benetako harribitxia. Belaunaldi berri hauek gure zinemaren oraina eta etorkizuna baitira. Un tesoro capaz de hacer cosas como esta. Zuretza da, Aintzane.
Zuekin guztiokin Euskal Telebistaren zuzendaria, Unai Iparragirre. Kaixo, gabon guztioi, eta lehenengo eta behin Euskal Telebistaren izenean eskerrik asko gaur Euskal Zinemaren omenaldi hau den, egun honetan zinemaldi hau, barkatu. Orain, tira gabon guztioi, eta eskerrik asko Euskal Zinema ospatzen dugun gauz zoragarri honetan, antzoki zoragarri hau betetzen laguntzeagatik. Izan ere, horixe da gaurko gau honetan egiten ari garena, Euskal Zinemari omenaldia. Eta gala hau, Euskal Telebistak antolatu arren, gala honetan protagonista nagusi eta bakarra, Euskal Zinema, Euskal Zinemaren sektorea, eta sektore horretan lan egiten duzuen profesionalak zarete, eta badakit zuetako asko gaur hementxe zaudetela. Eta horretik ere esan dute, Joseba Pabloazak esan du, baina nik errepikatu nahiko nuke Euskal Telebistako zuzendari moduan, Euskal Telebistak ez duela inoiz izan, aurten zinemaldian izan duen presentzia eta pisua. Bai Euskal ekoizpenek eta baita Euskaraz eginiko ekoizpenek ere. Eta hori badakigu, Euskal Zinemaren sektoreak ondo egindako lanaren seinale dela. Eta Euskal Irrati Telebistaren izenean, eskerrak eta zorionak emaneiko nizkioke zuen sektoreari, eta bide lagun izaten jarraitu nahi dugula, orain arte izan garen moduan. Izan ere, zuek egiten duzuen lan gogorraren fruituak, filme horiek, azken finean gure herria, gure ohiturak, eta gure errealitatearen enbaixadore izaten dira munduan zehar, eta hori bada zuek eta guk Euskal Irrati Telebistak amankomunean daukagun helburu bat, gure izatea munduan zabaltzea. Horrexegatik, eskerrik asko eta zorienak, azken finean egiten duzuen film bakoitzak gure historiak eta gure nortasuna eta gure errealitatea munduan zabaltzen dituelako, eta gainera euskaraz eginakoa denean gure hizkuntzaren enbaixadore ere badira. Beraz, bihotz-bihotzez, zorionak, egindako lorpen guztiengatik eta hemendik aurrera egingo dituzuen guztiengatik, baina gaur eguna oso garrantzitsua den arren, etorkizuna bermatzea ere ezinbestekoa izaten da. Eta horrexegatik, ahots berriak, istorio berriak, eta gure zinemaren bidea jorratuko duten gazteak ere bere biziko garrantzia dauka. Eta horri aitortza eta babesa emateko sortu zen Euskal Irrati Telebistaren egile berriak saria. Eta niretzat gaur, orea da, 3. aldiz sari hori ematea. Beraz, ausardiaz, ikuspuntu gazte eta moderno batetik, aniztasuna, identitatea, edadismoa eta gurasoekiko harremana eta maitasuna lantzeagatik, eta gainera euskeraz, plazerra da, 2025. urte honetako EITB egile berriak saria, Jone Batzuetan filmaren zuzendariari ematea. Sara Fantobari. Yo vivo en Madrid. Es que no he estado nunca, ¿eh? ¿Y te irías a Madrid? A cualquier sitio. A veces sí, otras veces no. Os voy a volver a citar dentro de 4 meses, si en la medida de lo posible tú como cuidadora principal puedes venir con tu aita. Eta hementxe dago, Sara Fantoba, txalo bero bat mesedez. Eskerrak eman baino lehen, zinemaldian Gazako genozidioa salatzen egon diren zinemagile eta kolektiboi batu nahi dut. Zinema eta kultura ezin direlako neutralak izan, armen enbargoa eta Eusko Jaurlaritzak KAF finantzatzen ustea eskatzen dugu.
Eta... Eta orain bai, eskerrak eman nahi dute sari honengatik, eskerrik asko EITB-ri sari hau emateagatik. Bide guztien lehenengo pausoak komplexoak dira, gure kasuan Gidoitik pelikula dagoen bidea hasieran ez da agerikoa, zaila da horre ikusten azken emaitza zelako izango den. Horregatik, momentu horietan konfiantza eta laguntza handia behar ditugu, proiektuei aurre egin ahal izateko. Beraz, eskerrak eman nahi dizkizuet, bide honetan nigan eta pelikulan konfiantza izatera osartu zareten guztioi. Pelikula egiterako prozesuan argi eta garbi ikusi dugu nolako garrantzia duten gure artean sortzen diren sareak eta norbanakoren gainetik kolektibotasunak. Honek lotura dauka zinemarekin, baina bizitzarekin ere, beraz eskerrak nire unibertsitateko sareari, auzokoari, nire lagunei, Bilboko konpartzei, pelikulako taldeari, herri mugimenduko militantei eta batez ere nire familiari. Barkatu, daukal gehiago oraindik. Ojalá sari honen bultzadarekin jarraitu ahal izatea pelikulak egiten hauek behar duten askatasunarekin. Eta baita ere gustatuko litzaidake nire antzera haien lehen pelikula sortzen ari diren neska gazteengan konfiantza izatea eta bidaian laguntzea. Bukatzeko ja, beste egunean Claire Athertonen Chantal Ackermanen muntatzaileari Daniel Esarri Ugartek egindako elkarrizketa bat irakurri nuen eta nahi nuen zuekin zatitzo bat partekatu. Lo he traducido para que mis amigas que me acompañan hoy pues también me entiendan un poco. A las cineastas cada vez se les pide más que sepan lo que van a hacer, que sepan de antemano cómo van a hacer las cosas exactamente, que tengan el control sobre cómo van a hacer las películas y no se respeta el misterio, la ausencia, el azar. La parte política del arte también está relacionada con todo eso. Cuando no lo decimos todo, ampliamos un espacio que no está lleno de afirmaciones y certezas, lo que nos permite reflexionar, moverse y así es como conseguimos avanzar. Eskerrik asko. Pelikula asko ditut gogoko, baina bat nabarmendu behar badut esango nuke 80 egunean, pelikula oso borobila delako, biltzen dituelako nire interes profesionala eta nire gusto pertsonalak. Pelikula oso beharrezkoa da, erakusten digulako eskutatuta dagoen errealitate bat, bi emakume nagusiren arteko maitasun harremana, eta horregatik niretzat erreferentea da. Nire pelikularik kutxunena Tasio da. Asko gozatu nuen umetan, garai hartan flipatu banuen, pentsa ez, pertsonaiarekin, historiarekin, asko gustatu ziren, horren beste gustatu zitzaidan, esaldiak ere gure artean botatzen genitun. Eta, bueno, gainera aurten, Patxirekin eta Lenarekin egin dut lan pelikula batetan, así que umetan izandako amets hori, aktorea izatearena eta gainera haiekin lan egitearena, bete da. Eta oso pozik nago. Txikia nintzen, oso txikia ikusi nuenean, zineman. Gizonak emakume bat inguratzen dute. Emakumea nekazaria da eta egitaia darama eskuetan korrikari da. Besteek zaldiekin eta bere atzean inguratzen dute momentu batetik aurrera. Emakumea lurrera erortzen da, izutua dago, beldur handia daka, eta momentu batean, pentsatzen duela, ez duela atera biderik, eta igitaia hartu eta... Amaia Lasa, Albaniaren konkistan. Filma batzuk gizartea eraldatzeko ahalmena dute. Duela 20 urte, bi euskal zinegile gazte gure zinea aldatu zuen pelikula aurkeztu zuten. Pelikula hark Goya sarietarako izendapen bat lortu zuen. Aupa Etxebesteri buruz ari gara, nik uste dut hemen gauden guztiok ikusi egin dugula, ez? Para entregar el premio Cine Mira reunimos 20 años después a dos de sus actores, Iván Gárate y Ramón Aguirre. Txalo bero bat! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nik ere esan behar daukat. Stop genozidioa, Gaza, tik, ospa, kaf, favorez, kaf,
Palestinatik kanpora. Guretzat oso atsegina da, gaur tokatu zaigun eginkizuna. Izan ere, duela 20 urte estrenatu zen Aupa Etxebeste zine-aretoetan. Aupa Etxebeste, zurea, gurea Ramon eta denona den pelikula hori, baita Aupa Etxebestek daukan gauzari politenetakoa, eta azkenean gu guztion pelikula dela, Euskaldun guztion imaginarioan sartutako pelikula bat dela Aupa Etxebeste. Eta garai hartan bazegoen gogo bat, asmo bat, nahi bat, Euskal zinemagileak entzuteko, zertzekarten ikusteko eta harekin gozatzeko, eta horretan ere, bere alea jarri zuen Aupa Etxebestek esnatze horretan. Txoin. Sí. ¿Qué? Estoy grabando yo, tú. Hau beraientzat ez da lana. Bizitza da. Dios! Ondo pasatzea etorria, disfrutatzea etorria. Hemendik aurrea, gauzak nire modura ingoia. Comediantiak. ¿Con insultos o sin insultos? Menos insultos. Es que nosotros los vascos somos bastante especiales. ¡Txotx! Zer da, patxarna? Etxean egin dako izango da noski. ¿Qué hacemos parados? Que ya hemos llegado. Improvisazioak bere muga ditu. Sorkuntzarako bere muga ditu. Improvisatuko dugu, improvisatuko gara. Improvisatuko dugu garena eta izan nahi duguna. Eta etengabe sortuko dugu eta erabakiko dugu zer izango garen eta zer egingo dugu. Zuzenian hau gertatu zen. Odola, heriotza eta kitxo. Abres la puerta de una casa y entras en ese vacío que de alguna manera lo reconoces. Nik beti esaten dut, Asier Altuna, Telmosnal, Aupa Etxebeste, nire kurrikulunean izki handiz idatzita daudela. Eta nik esango nuke pelikula horrekin, Asier Altuna eta Telmosnalek, besteak beste gogorazi zigutela Euskalduna graziosoa izan daitekela euskeraz. Euskaldunok grazioso izateko ez dakogula zertan hizkuntza aldatu. Horrek oso gauza evidente ematen du ez, oso begibistakoa, baina jende asko da, oraindik ere, esatzen duena, euskalduna graziosoa, benetan graziosoa, dala espainolez hitz egiten hasten denean, oso graziosoa. Lehenguan kursalen, horako perlatxo bat, demonstrazio txiki bat egin ziguten, bi aurkezlek, baskoaren imitazioa eginez oso graziosoa, oso graziosoa, Eta, eta nire artean pentsatzen nuen, oaindik ere horrekin, Silvia, Maitia, sisplau.
Bueno, bai. Baina, gaurkoa, eta gu zertakoa gaude hemen. Sari bat emateko, ezta, Iban? Bai. Izan ere, esan dugu ez, 20 urte dira, eta 20 urte hauetan hazi egin gara, gure protagonistak ere hazi dira. Euskarak mugarik ez duela ikusi dugu, hori jarri duten alde horri esker ere, zinemagintzaren lengoaia unibertsalean Euskara ere hizkuntza unibertsala dela orain argi eta garbi dakigu, eta horregatik guztiagatik, azkeneko 20 urte hauetan horren ibilbide osoan egin duten lanagatik, jarri duten aldeagatik, egiten eta urratzen jarraitzen duten bideo horregatik, aurtengo Zinemira saria Asier Altuna eta Telmo Esnalentzat da. Bueno, lehenik gure elkartasuna adierazi nahi diegu bat eginez Palestinar herriarekin, eta hemendik tanta lortzen dugun itsaso handi bat egitea genozidio hau buka daiten. Bueno, lehenik eskertu nahi ditugu saria eman diguten ero hauei. Lehen eskerrak beraientzat eta baita gure harridura ere. Bueno, konpartitu nahi dugu Aupatxe Besteko lagen talde artistiko eta teknikoakin. Baita oso kontziente gara gaur hemen saritzen dana ez dela bakarrik gure pelikula, bai Euskal Zinearen bilakaera, ez? Eta hor bide hortan laguntzaile asko topatu ditugu, lehenengo nahi konpartitu, orain dela 30 urte, gazteak ginenean, kortuak egiten hasi ginen, lantalde gazte eta ilusionatu haiekin nahi konpartitu. Baita, nahi dut eskerrak eman kimuak egitasmoari, oso importantea izan delako sorkuntza bultzatzeko eta gure lanak munduan zabaltzeko. Baita erakundei, EITB eta Eusko Jaurlaritza eta azken urteetan baita diputazioari ere, kriston bultzada eman dio Euskal Zinemari. Eta nola ez, zinemaldiakin bezinga ahaztu, beti egon diala hor gure lanak bultzatzen, apoiatzen, eta beti tokisa induzkuen. Egia esan, sorte pixka bat izan dugu baitare, gure karreran, eta beti esan denik txiripa importantea dela. Eta momentu batean amore emandak egon den, ja ez genuela sekula egingo Aupatxe Beste, eta derrepente Jaurlaritzak eta ETBek erabaki zuten euskeraz egitea eta guk hor geneukan jagidoia, beraz txiripa hori ere eskerrak. Bueno, gu euskeraz hasieratik, euskeraz hasi ginen gure pelikulak egiten, modu oso naturalian, realismotik abiatuta, eta poliki-poliki junginan sinisten, Madrilako bidea hartu gabe, aurreko generazioak egin zuen bideo hori hartu gabe, hemen egin genezakela zinea eta zinetik bizi, ez? Eta gaur poskarrizia da ikustia nola bukatu daban eta nola gauden, ez? Hainbeste produzioekin, tekniko pila bat lanian eta, bihurtu dugu toki interesantia zina egiteko euskarriziaz. Familia. Bukatu ez dute? Naikoa, mutikok. Txon, ez moitu, hemen ondo zaudete. Ez bukatu. Bukatu lasai. Mikrori gabe. Bota. Eskerrik asko familiari, lagun guztiei. Familian egin dugu beti zinea, eta asko eskertu nahi dugu
familia horri eta baita benetako familiari, lagunak, bikoteak, semeak, alabak, atorranteei, Bergara, Zarautz, Iruña, Madrid eta San Pedroko lagunei, danei eskerrik asko eta besteik ez. Bueno, baitzue, gala galanta honen amaierara helduko gara 0 kilometroko zine aldarrikatuz. Bai jauna, munduko zinemerik onena dugu hemen, etxean Euskal Herrian, zaindu dezagun. Eta hori denen artean egin behar dugu. Gure zinemak errespetua merezi du. Ez dadila izan unean uneko zerbait, ez dadila izan interes zehatzen trukerako zerbait. Horregatik guztiok behar zaituztegu. Telebistak, erakundeak, ekoizleak, banatzaileak, jaialdiak, prentsak, danak gure taldeetako kide behar zaituztegu. Gauza bakarra falta zaigu. Sarituen eta banatzaileen familia argazkia. Argazki horrek definituko gure zinema 2025an favorez sarituak hemen, banatzaileak, babesten, prentsarako argazkia. Zatozte favorez. Sartzen doazen bitartean, gogoratu zinemaldiak larun batean itzaliko ditu bere fokoak. Eta zortea opa nahi diegu Euskal ekoizpen guztiei eta zorte hon palmaresean. Y acordaros que este domingo estrenaremos Zerua Oak en ETV1 y en Primeran. Beno gara Euskal Zinema! Gora Euskal Zinema! Gora!